behin, hau sintetikoa da, izan behar de moduan. Hemen gaude, Bell of Irraptor, euskal maketak. Euskerarik onena, erabiltzen dena. San Valentin, eguna hurbil daukagu, gaurkoan maitasunari buruz hitz egingo dugu. Agian, zuk uste duzu, maiteminduen eguna asmakizun komertziala dela, eta zuri ez dizula inondik inora eragiten. Orduan, bideo hau, ez da zuretzat. Edo bai! Solasaldi honetarako Raptor doktorea dugu gure artean. Arratsaldeon, Raptor doktorea. Arratsaldeon baita zuri ere, Bel. Raptor doktorea, izaki bizidunetan aditua da. Gainera, pertsonen arteko erlazioetan aditua, noski, bizitzen aditua. Orokorrean, imagina ditzakegun gauza guztietan aditua alegia. Ala da? Bai, ala da, pasata bat naiz. Bueno, San Valentín. San Valentín amodio romantikoaren ospakizuna dela eta ba, iruditzen zaite gokia asaltzea nolabait bere jatorri. Maitasunaren kontaketa antzinako Grezian hasiko da. Nola, uste dut ez dakizuela zer diren androginoak, agian norbait badaki nor androginoak, bai, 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 hori badakizue alua, sakila, lauangala, bibur, eta, bueno, beste unbatera kontzko dut, ezta? Frantziako irontza, bilotira, bestea, esto, no seke. Eta zer hartatu zen, gero pasatu zen emeretzigarren mendera, ez tamen emeretzigarren mendera etortzen gara, eta... Romantizismoa! Labur bilduz, romantikoa roman hitzetik dator, roman, eta goma, roman hitza, ze esan nahi du, elaberria, hau da, novela, norbaitek asmatutako historio bat. Eta garai horretan, nork idazten zuen, ba, frankistik lanaren sortzaile izan zer Mariselli eta beste emakume pare bat kenduta, romantizismaren garaian, gizonek idazten zuten gehien bat, beraz, nork asmatu zuen, maitasun erromantikoa? Gizonek! Gizonek asmatu dute maitasun erromantikoa! Beti bezala! Bikote dunok sufritzen dugu. Saldu diguten idealarekin errealitatea ez datorrelako bat. Azetu gabe geratzen gara? Insatisfaction! Eta bikote gabeok? Bikote gabeok sufritzen dugu, bai? Baina bereztera, bestera bortitzago batean, sistematik at sentitzen garelako. Sistema gu gaizki sentiarazi nahi gaitu, alegia. Out of place. Argi dago. Bai. Bai. Argi dago ez duten txuten. Bai, bai, bai. Ongi da, ia. Terapia espres. Gure lehenengo gonbidatua, Anderea. Maitasun erromantikoa nire bizitzaren ardatza da. Eta erlazio bakoitzaren bukaera erabateko porrota da niretzat. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Ni, farran irtetzen nintzenean, gustoko nuen jendearekin liatzen nintzen. Zertarako? Ba, bikotea lortzeko. Eta beste batzuetan, gustoko ez nuen jendearekin ere liatu egiten nintzen. Zertarako? Bikotea lortzeko. A ber, ni txortan egin nahi nuen? Pues benetan ez, osea, protokoloak exigitzen du. Disney printzesak txortan egiten dute? Ez ba. Orduan, ni Disney ipuina nahi nuenez, ez nuen larrua jo beharrik. Ni nahi nuena zen bikotea, besterik ez. Orduan, zer gertatu da? Maitasune romantikoak nire desira deseustatu du. Demagun erlazio erromantiko bat duzula. Erlazio horrek aurrera jarraitzen du, zorionak. Baina askotan, erlazioak bukatu egiten dira. Eta hau, ez da porrota. Ez. Erlazioen helburua, hori da berez existitzea. Erlazio bera bizitzea, eta bukatzen denean, ba, horkon pon bariantuan amaitu dira eta punto. Baina oso gogorra da. Baina ez uzara feminista, ala? Gogoratu, ahal dondua zaudela. Gora zu! Gora ni! Gora ni! Alatu naiz, zurekin pentsatzean, odola irakiten dit, ezintasuna dakarrik. Adibidez, maitasuna sentitzen dut
jende askorekiko, baina desira erotikoak maitasun hori ez du zeharkatzen. Zu zelan zaude, be Anderea? Ni! Buf! Apaizako beto. Baina zu zaude bakarrik. Zer! Bale, zu zara bikote gabea. Ni nire osotasun multidimensionalaz gozatzen ari naiz. Bikoterik ez izatea aukera bat da. Lagun asko maitale bihurtzen diren moduan, maitaleak askotan lagun bihurtu egiten dira. Ni nire momentu oparoetan, nire fase introspektibo eta orekatuetan, oh, kasualitatea! Beti nago bikoterik gabe. Egia da, ala ere, bikoterik gabe bi urte pasatzen dituanean, amnesia sortzen zaidala. Erlazio bat bilatu egiten dut. Ze erlazio? Edo zein! Berdin zait! Eta papatean, oreka, fase introspektiba eta oparoetasuna, pikutara jaten zaizkit, erlazio hori bukatutzat eman arte. Hor, berriz ere, lasaitu egiten daiz, orain bezala. Eta zergatik, galdetuko diozu ez eben buruari. Ba niri, oksitozinak nekatu egiten nauelako. Leher eginda bukatzen dut, maite mintzen naizenean, energiarik gabe bukatzen dudalako, hain intensa naizenez, Sor Juana Inez de la Cruzek zioen moduan, vivo sin vivir en mi, vivo sin vivir en mi, horrexegatik, pizka bat intensitak bazarete! Amar medikutik! Amaikak! Gomendatuko dizuete, fase luzeak bikoterik gabe pasatzea, zuen buruarekin rekonektatzeko, denbora izateko, zu zeuek izateko. Zure benetako zu horrekin negoteko. Norbaitek komentatu nahi du zerbait, honi buruz? Ez. Ez, ez. Bukatuko dugu gure ikusleek bidalitako galdera batzuekin. Irakurri. Bikoterik ez duen jendea, bikotea daukana, baino zoriantsuagoa da? Ez! Urrengoa. Bikotea duen jendea, bikoterik ez duen jendea, baino zoriontsuagoa da? Ez! Urrengoa. Eta bikotea izan da, beti zoriontsua banaiz? Orduan gezurretan zabiltza guapa! Gezurra! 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 Baina zu, maite minduta bazaude, oksitozinaz gainezka, eta dena bikain ikusten baduzu, bideo hau ez da zuretzat. Edo bai! Burua garatzen, ari naiz! Bom, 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 bom! Ilarez bezala maite zaitu darako, beneta, benetako gauza da. Eta norbaitek, jate llegara, esaten badizu, jo pertsona hori!